Zer ekarri dezu, Bruno, zer da hori? Zagarra zumua. Sagar zumua? Eta nola zeinek egin du? Amonak, eta nola egin du amonak? Zagarrarekin. Sagarrarekin eta zer egin behar da sagarrakin? Bai, baina zein zuen sagarra zapaldu, zuritu, nola egin zuen? Baina nola izan daite zapaldu orduan erondora zitina. Orduan nola egin zuen amonak? Batirogarekin. Ze goxoango dan, probatuko dugu denok? Bai. Osan da, Bruno.